Bueno, badakizuen moduan gaurko prentzaurrekoaren helburua datorren udalbatzara eramango dugun mozio baten berri ematea da. Eta hain zuzen ere Zumalakargiko erraustegiarei buruzkoa da mozio hau. Dakizuen moduan gai hau aspalditik dator eta nahiko gorabeherak izan ditu gaiak. Azkeneko egunotan joan den otsailaren 4an Parlamentuan Eusko Jaurlaritzak erabaki zuen erraustegi labe honen lizentzia 8 urtez luzatzea. Egia da, erabat onartezina iruditzen zaigula erabaki hori, baina ez gaitu harritzen. Ez bai da lehenengo aldia, bai EAJ eta bai Eusko Jaurlaritzak lehenetsi dituela enpresa pribatu baten interesak pertsonon osasunaren aurretik. Beraz, ez gaitu harritzen hartutako erabakia. Dakizuen moduan, momentu honetan orain Eusko Jaurlaritzak kontrol mekanismo berriak ezarri ditu, zorrotzagoak dira, hori egia da, baina horrek egiten duena da ontzat eman urte guzti hauetan auzoko bizilagunek defendatu dutena. Alde batetik instalazio hau kaltegarria eta osasunerako txarra zela. Gainera baita ere neurri berri hauek onartzen dutena da aurreko 3 urteetan eman diren emisioak airean eta pertsonon baitan eman diren emisioak legeak baimentzen duena baino 5 aldiz altuagoak izan direla. Jakina da gainera orain kontrol mekanismo hiek areagotu badira ere mekanismo horien ingaineko jarraipena orain arte 6 hilabetero egiten bazen ere 3 urtera pasatuko dela epearen luzapena. Hau da, 8 urte hauetan soilik 3tan kontrolatuko da ea kontrol mekanismo horiek modu egokian eraman diren edo ez. Edozein kasutan bizilagunak ez daude prest beste 8 urtez mota hauetako krematorioa bertan mantentzeko, batez ere pentsatzen dutelako ez dela leku egokia eta gu horrekin ados gaude. Horregaitik planteatuko dugun aurrengo udalbatzara izango da udaletzeak eskumena daukalako eta legezkoa delako, bertan bera utzi dezala momentu honetan erraustegiak daukan lizentzia eta abiatu ditzala beharrezkoak diren negoziaketak enpresarekin lizentzia hau bertan bera usteak sortu aldizkion kalteak gainditu ahal izateko. Guk planteatzen duguna da negoziaketa honen baitan erraustegiaren kokalekua aldatu behar dela eta horretarako Gipuzkoan egin den bezala enpresarekin negoziatu behar dela legala den zerbait den enean. Guk planteatzen duguna da, bertan bera utzi behar dela lizentzia, alde batetik ez dituelako betetzen hirigintzako planak esaten duena, eta beste alde batetik ere ikuspegi, ingurugiro ikuspegitik ez delako bidezkoa mota hauetako instalazioak hiriaren erdigunean egotea. Esan beharrik ez dago gainera, azkeneko hilabeteotan gai honi buruz hitz egin dugunean udaletxeak bere egin duela erraustegiaren aurkako borroka, beti esan du erraustegia han ez egotearen defendatzaile sutsuak izan direla eta uste dugu mekanismo honetaz baliatuta posible dutela demostratzea hori horrela izan dela. Gainera, berriki ere beste gai batzuen arira, hain zuzen ere Iberdrola dorrearen gaiari buruz eztabaidatu dugunean, udaletxeak beti defendatu du 20 milioi euro oparitu izan badizkio Iberdrolari, hori izan dela aukera hiriarentzat aukera positibo baten aurrean geundelako, dorrea Bilbon iraiki behar zelako eta enpresa Bilbon geratu behar zelako. Orduan, Iberdrolari 20 milioi euro horiek oparitzea justifikatu baldin badute, pentsatzen dugu pertsonen osasuna defendatzea gaitik instalazio hau mugitzeeko beharrezkoak diren tramiteak egitea, erabat defendagarria izan behar dela udaletxearen partetik. Orduan, hau da guk eramango duguna udalbatzara, eta espero dugu erraustegiaren aurka azkeneko hilabeteetan posizionatu direnak, proposamen hau babestu eta benetan borondate politikoa erakutsi dezaketela, azpiegitura honen historia luzea eta korapilotsua behin betikoz bukatzeko.